Igartu Beitia, 16. gizaldiko baserria. Beti bezala azalpenak hasieran. Baserri honek tolarea dauka. Laian ari dira. Erlijioa beste siniskeri ikusi genuen erakusleku honetan. Oihalak nola egiten ziren eren bai. Eta beste lan tresnen artean kaiku bat topatu behar ere. Sagardoa egin ahal izateko egurra pisua pilatzen. Pertsonai ezberdinak ezagutzeko aukera izan genuen. Ana Igartua etxeko Andrea. Hemen denok bere azalpenak adi entzuten. Martin Beizagazti egur ikazkina. Martin Txobeti etxeko semeetako bat. Domingo Aramburu apaiza. Domingo Deiza soldadua. Baserria lehenengo semearentzat zen eta besteek ahal zutena egin behar zuten etxetik kanpo. Felipe Lazkano noblea eta lur jabe handia. Maria Salete, etxean laguntzen zuena. Domingo Arregi, etxeko neskarekin ezkondu zen. Bideoak ikusi ondoren, Igartu Beitia baserria ikusi genuen. Aterpean sartzeko zain. Bai lavadora modernoa, arropa eta sua hutsa kapaka jartzen ziren eta gainetik urroso beroa botatzen zen. Sukaldea beko solairuan zegoen. Logelak sukaldea ikuiluaren inguruan eraikitzen ziren. Bertako epeltasuna aprobetxatzeko. Ikuiluan animalia gordetzen zituzten. Zenbait gauzen biltegia izaten zen ere. Ganbaran tolarea zegoen. Dena dago eraikia tolarearen inguruan. Sagardoa egin ondoren, marinelei trukatzen zieten balearen olioaren truke. Pisu asko jartzen zuten sagarzukua lortzeko. Kanila horretatik erortzen zen bera, ikuiluan barrika batean jasotzen zen tolarean egiten zen sagarzukua. Ganbara jasotako guztak biltzen ziren, patatak, gaztainak eta tailertxoa ere bazegoen. Igartu Beitia baserria. Igartu Beitian izan ondoren eta zerainera joan aurretik 11etakoa. Zerainengo meategiak ikusteko prest gaude. Goian labeak ikusten dira. Zenbat lan egiten zuten dena eraikitzera. Sartu aurretik babes neurriak hartzen.
Bazkaria, jolas egin eta etxera.